Egon altzai inoiz olixo kata batian, zenbat olixo mota dauz? Zeintzuk dira olixoak dituen ezaugarrixak? Usaimena, dastamena, horri danak erabiko dituzte, Aletxabaletako olixo kata honetan. 3 probatzeko, eta bixen bitartean, jatekoak eta edatekoak. Aitortu behar dut zuen niretako bez ezaguna dela, egunero erabiltzen dugun produktua da, baina olixoaren ezaugarrixak jakiteko, neube enintzake fin-fin ibiliko. Horregatik etorri gara olixo ekoizle baten gana, eta bera etorri da ona olixo kata bat egitera. Mikel Izagirre, atzaldeon. Atzaldeon. Zer egiten da olixo kata baten? Bueno, ikasten da kalitate ezberdinak non edo nola aurkitu bilatzen, eta gero baita bakoitzaren ezaugarriak eta identifikatzen. Azkenean kata baten bilatzen duguna beti da aurkezpen moduko bada. Produktu horrek barnuan aurkitzen dituen aroma, zapore ezberdinak ezagutu, eta horrek bai ezaugarri izaten dituzten jakin. Ez da gauza bera olixo bigun edo suabe bat, edo beste mingotx bat, pikante bat, horrek ezaugarri ezberdinak adierazten ditu olio barruan. Zuk ipini dituzu 3. Bai. Papeltxo batzuk, mingotxa, pikantia, frutatxua. Nola ingo dozu? Bueno, gu gaur kontatu Proba huen bida, klaro. Bai, noski. Bai, eta aromak hartu, edalontzi honek berezia dira hortarako. Gu bilatzen duguna da, ez bakarrik kontatzea zer dagoen hemen barruan, baita gure historia. Araba Errioxako historia Olibondoren inguruan oso handia da, oso zabala, baina oso ezaguna Euskal Herrian. Eta gu saiatzen gara dena batzen. Erakusten du katetara datozenei, hori ez ezaugarri horrek ezagutzen, kalitate horrek bebai banatzen edo identifikatzen, baina baita gure historia ezagutzen. Gure esaten dugunean da gure Araba Errioxa zati horretakoa. Nolako olixoak harri duzu gaur, zer horrek egin jakoa, ekoizle zaitugun aldetik, ez? Bai, gu bagoiaz, ni aitxitxe eta mama lantzeokoak zian, eta orduan guk betian ikukitzu olibonduak, beti biligara olibondo zaintzan. Eta oindala 8 urte eman ginoan pausua, emaztiak eta biok, eta hasi ginen gure olioa ekoizten. Gure betiko olibonduetatik, gure olioa ekoizten. Eta gaur ekarri duguna da, pixkat nahazketa, ze azaroko olio berria justo oin ateratzeko dauz, eta orduan ja ekarri dauz zerbait. Orduan hori ondo dauz, erola ikusiko dute ez bakarrik ezberdintasuna, baitxa olio berri baten eta urtebete daukan baten aldeko ezberdintasun horrek. Eta gero heldutasun maila ezberdinak. Gu gure barietate autoktonak initzen dugu lan, ze jendeak bestaki, baina badukagu barietate bat bakarrik Euskal Herrian jaiotzen dana, Lizarraldean eta Araba Errioxan. Eta barietate horrekin egiten dugu lan, baina gero barietate horretan badaude momentu ezberdinak eta olio ezberdinak ekoizteko aukera. Orduan hori da ekarri duguna eta hori da salduko duguna. Eta hori dana dastamenakin eta usaimenakin antzematen da, edo atzeman leike? Bai, gainera behin entrenauta da zauzenean eta gero eta errezago. Eta gero linealetan edo ez betiko olio horretatik ezberdintzen nahiko erreza izaten da. Dana dala, olako saio baten, ze ikasi geike, ze, karo, esan duzu ez, geroz eta geixau, hobeto, baina, klaro, saio baten... Saio baten ikasi leikena, benetako... Buruakien. Kata haundi batetara baldin bagoiaz, beti jartzen dira 12 bat olio edo dastatzeko, eta bertan ez barietate bakarra, ezberdinak, heldutasun ezberdinak, finduak, virginiak estrak, kasu honetan 3 dira virginiak estra naiz eta guztiz ezberdinak izan, baina kata haundi baten askoz bez gehiago lantzen da. Gertatzen dana da, entrenatu gabe baldin bazauz, ezin zara zuzenean horretara joan, ze zaporea ian hasten dituzu, ez da horren erreza, horretarako beste ordu gehiago sartu beharra dago. Gaur da, kata bat, sarrera moduko bat, eta aurkezpen bat, eta baitxa ezagutza bat, bertako jendetzat. Hau gazta txapelketen moduan da ez, olixo artean zeuzer janbida beti be? Miadana da, haua pixka garbitzu, horregatik jarri dugu ogi pixkatxo bat, ura, bata eta bestian artean, azalpenetan denbora tartetxo bat
bilatzen dugu hau hori lasaitzeko, ze bestela jarraian dana dastatu eskero, azkenian dana berdina ematen da, baina ez, erdera esaten da satura edo ez, ja ez zara gai. Jakiteko benetan nun dagoen aldia, deskantxatu gabe horretarako itxen da zehose jan, ura edan eta portxo bat itxu. Sarreran aipatu dut, niben ezela gai, olixuen arteko ezberdintasunak topatzeko, olixo oliba eta ekilore olixo bai, beraz ikusiko, aber gaurkoan ostian. Hor gauza oso garrantzitsu bat, ez da oso ekilore olioarena eta ez olioarena, ze ekilore olixo guztia findua dira. Ordan hori be oso ondo ikasiko dute, azalduko du, zer dan fintzea, ze fintzea oso izen polita da, baina berez galera handi bat dakar olioarentzat. Zergatik fintzen dan, non dagoen fruituaren egoera momentu horretan eta bar, hori bai zuzenean ikasiko dutela. Zer asmokin etorri zara katan parte hartzera? Olixo apur bat probau mundu listot asko esauketan, olixuan zela egiten den prozesuak eta apur bat ikasi, gauza batzuk probau eta... Zuk egunerokotasunean asko erabiltzen duzu olixua? Bai, sukaldien eta bai, eta bai, guztetan jaten, oliba olixua, guztetan jatola ona operatzia eta, nahiz eta hori ez dakidan asko olixua buruz. Dena dela gero olixua aguan sartzia eta ez, igual... Olixua bera bakarrik ez dut jaten edo hartzen, baina bai. Eta ze ikaskizunekin gurakusek hemendik urten? Ze olixua zela egiten den, Euskal Herrixen erose olixua itxeko ze leku egon dien, ze modu, Olixo pila badauz, hemen variedade berdineko 3 erakutsiko dituzte, baina oso diferentiak diana bata bestiangatik. Bai, hori izan da, diferentzietan badakigun ero ez, ero igertzen duen ero, Eta igual gero egunerokotasunien be, zozer erango duzu etxera, ez da? Bai, zen lege, gero olixua erosteko momentuen, bai. Bai, supermerkatura joan eta ez? Bai, aukera pila. Onera bentzet, ez da? Bai, hori da.